Kaixo denoi, hementxe gaude beste behin ere Lea Artibain eta Mutrikun aste osoan gertatu diren albiste nabarmenak errepasatzeko. Gaur azaroaren 8 da eta hasi egingo gara. Harpidedunek babestutako saioa. Vallejo anaiak izan dira bigarren Lea Artibaiko ralliko irabazleak. Txapelketak jendetza batu zuen joan den asteburuan Lea Artibain. 54 parte hartzailegaz antolatzaileak pozik geratu dira txapelketak eduki duen erantzunagaz. Bizkordoia pasetan hemen, Jesus Maria de la Fuente, Edwin Artarra eta Javier Villacorta Legazpiarra, haude, etxetik oso uran. Bariku iluntzean ehunka herritarren aurrean aurkeztu zituzten bigarren Lea Artibaiko ralliko parte hartzaileak. 54 autok parte hartu dute aurten txapelketan. Zapatua lasterketa eguna izan zen eta rallia pasatzen zen herritanetako bazterra jendez beteta egon ziren. Sailkapenari dagokionez, Vallejo anaiak izan ziren lehen postua lortu zutenak. Bigarren honenak ostera, Castro aitasemeak izan ziren, baina bertokoak ere ez ziren atzean geratu. Horrela, podiuma osatze aldera, 3. postuan Ander Txakartegi Berriatuarra eta Oiane Ituarte geratu ziren. Orokorrean, ralliak eduki duen harrera kontuan hartuta, Kastinparro taldea gustura geratu da. 36. Euskal Zine eta Bideo-bilerak 54 zinegile batuko ditu aurten Lekeition. Ekitaldia azaroaren 24an hasi eta 30an amaituko bada ere, dagoeneko antolatzaileek aurkezpen ofiziala egin dute. Aurten gainera aurreko urteetan ez modura hasiera ekitaldiagaz hasiko dira jardunaldiak. Mireia Gabilondok eta Karmele Jaiok emango diote azaroaren 24an hasiera Lekeitioko 36. Euskal Zine eta Bideo bilerari. Hasiera ekitaldi horretan Amaren eskuak filma aurkeztuko dute. Lehiaketara aurkeztutako film laburrak ostera, azaroaren 26tik aurrera ikusi ahal izango dira ikusgarri zine aretoan. Aurten, gainera, aretoaren kanpoan pantalla erraldoia ipiniko dute, ikuskizun guztiak kanpotik ikusi ahal izateko. Antolatzaileen esanetan Euskal Zinemagintzak erantzun egin dio zine bilerari. Hori dela eta 19 zinegile profesional eta 24 amateur elkartuko ditu jaialdiak Lekeition. Berrikuntza guztiak aipatze aldera, aurten, orain arte ez modura, Gazte 22 izeneko saria emango dute hasi berriei laguntza emateko. Eta hitzak ere saria emango dio eskualdeko lan onenari 10. urteurreneko ekitaldien barruan. Horrela ba, zinezalek beste behin ere hitzordua daukate azaroaren 24tik 30 Lekeition. Kemen Uranga preso politiko ondarrutarra Espainiaren esku utzi du Erresuma Batuak. Defentsa abokatuak jakinarazi duenez, Martitzen arratsaldean Espainiaratu zuten ondarrutarra. Deklaratu eta gero Uranga Madrilgo Soto del Real espetxean dago. 2012ko abenduaren 12an onartu zuen Londresko epaitegi batek Uranga Espainiaratzea, eta asteon erabakia errealitate bilakatu da. Martitzen arratsaldeko 3 orduko Uranga Londresko aireportuan zeukaten, eta 6 aldera ailegatu zen Madrilera. Aireportutik Soto del Real espetxera eroan zuten, eta eguazten goizean epailaren aurretik pasatu zen, Iñaki Goioaga abokatua alboan zeukala. Senideek jakinera egin dutenez, Uranga Soto del Realen dago orain. Bestalde, Julen Atxurra Pototo Lekeitiarra ere estraditatu egingo dute azaroaren 28an. Pototo, Frantziako Saint-Maur espetxean dago. Albiste horren harira, bihar zapatua, senideek eta lagunek informazio gunea ipiniko dute Lekeitioko eskolapean. Ondarrako Alfa eraikina gutxik jarraituko du. Eraikina kudeatzeko interesa erakutsi zuen herritar batek, baina bermea jartzeko momentuan atzera bota zen. Horrela ba, interes falta dagoela argudiatuta eraikinak gutxik jarraituko duela esan du udalak. Hasiera baten, Ondarroako Alfa eraikina udarako zabalke egongo zela esan zuten udalordezkariek, edo behintzat hori zen euren asmoa. Horregatik, eraikina kudeatzeko lehiaketa ipini zuten martxan. Hasiera baten, herritar bat aurkeztu zen, baina bermea jartzeko azken momentuan atzera bota zen.
Horren aurrean, Ondarroako udal arduradunek eraikina kudeatzeko interes falta dagoela esan dute, eta ondorioz, Alfak utzik jarraituko duela aurreratu dute. Arrazoi bat edo besteko, udalak atzera bota behar izan du Alfa eraikina itsasostatu modura irekitzeko egitasmoa. Mutrikuko udalak ontziratu zaitez kanpainarekin bat egin du. Horrela herriko arrandegi eta eratikietan ohikoak diren paper eta plastikozko poltsak murriztuko dituzte. Horien ordez bestelako ontziak alegia taper moduan ezagutzen direnak erabiliko dituzte herritarrek. Kutxa ekogunearekin elkarlanean bultzatu du kanpaina Mutrikuko udalak. Helburua kontsumo arduratsuaren aldeko jokaera zabaltzea da. Udalak ontziak banatu ditu kanpainarekin bat egin nahi izan duten herritarren artean. Ontziak hozkailuan eta labean erabiltzeko pentsatuta daude eta horretaz gain birziklagarriak dira. Erabiltzeak gainera, ingurumenaren alde egiteaz gain, opariak lortzeko aukera emango du. Horrela, datozen 6 hilabeteetan, herritarrek herriko arrandegi eta arategietan zozketa berezietarako txartelak lortuko dituzte. Mutrikurekin batera, Gipuzkoako beste 26 herrik ere bat egin dute kanpainarekin. Eta asteburuari dagokionez asteon Lekeition edukiko dugu hitzordurik garrantzitsuena. Izan ere bihar Katubaltz jaia ospatuko dute lekeitiarrek. Aurten gainera jaiak kutsu berezia edukiko du. Aurten Katubaltz jaiak 10 urte beteko ditu. Sorgina, lamiak, tartalo, akerra, katua eta erensugea kalera irtengo dira zapatuan Katubaltz jaia ospatzeko. Aurten 10 urte betetzen ditu euskal mitologiaren protagonista diren pertsonaien inguruan antolatutako egunak, eta beraz herritar guztiak gonbidatu dituzte festara. Antolakuntza ere berezia izan da oraingoan. Herritarren eta herriko taldeen lana izan baita aurtengo Katubaltzaren antolakuntza bere osotasunean. Eta erantzuna bikaina izan dela esan dute antolatzaileek. Osagarri horiekin bihar Lekeitio jai giroan murgilduko da. Gaurko zausi izan da dana eta albistegiagaz amaitzeko zorion agurrei egingo digu tartea. Beraz jarraian aste guztiko zorion agurrak ikusi ahalko dituzue. Gure aldetik gogoratu, datorren barikoan barriro bez zuekin egongo gara. Bien bitartean informazio gehiago aurkituko duzue Hitzaren papereko edizioan eta webgunean ere informazioa, argazki galeriak eta bideoak eskuragai dituzue. Beste barik asteburuan auki eta datorren astera arte. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro ere iritsi zera urtek betetzera, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun